Arratsaldeon eta oraingoetan Urutsuko udaletxeko hauteskundetarako Euskal Alderdi Jeltzalearen programa aurkeztera etorri gera. Nerekin Angel Errazu, Jonkol Agirre, Jake Santia, eta nire nago aurkezpen honi abiada bat egiteko. Eta bueno, esan, aurkezpena o programa bere osotasunean blogean daukagula ipinita, bloga da www.itziaragirre.com. Eta nahi duenak eskuragarri izan dezake hauteskunde hauetarako ditugun 140 proposamenak. Garapen ekonomikoari dagokionez, guk industrialdea ulertzen dugu industriaren motore bezala, bertan guk apustu egiten dugu industrialdea dagoen bezala jarraitu behar duela eta gainean indartu egin behar dela. Gero, beti motore bezala ibili behar dugu ugazan apoiauta, egin behar duguna da, behaiek egiten nahi dien, apostu guztiak indartu. Behaien artean, enpresen arteko kolaborazioak, eta PIMEDIA gerturatu, zentro teknologikoetara gerturatu, kompetitibitateen observatorioa ere indartu, eta batiz bat, enprendizajeari indarra eman. Zatik ikusten dugu, herriak indarra hartu dezan eta ekonomikoki garapen bat egon dadi jendea o gazteak eta bestelako jendea animatu behar dela bai behien proiektuak aurrera emateko. Hortaz, ugaza ikusten dugu bere lanean ari dela, baina lan horiek indartu egin behar dira. Beti, liderazgoa ugazak eman da. Gulek ere asko egin dezake, arlo hauetan, apoio handia izan dalekilako enpresentzako, bai behien ikasketak eta aurreratzeko eta formazioa hobea izan dadin gure enpresatakoa, eta gero proiektu berruak indartuz behien artean orto proiektua, bailarako ospitala eta aprobetsatuz, proiektu onak izan ditezkelako. Beti ere, gure apostua Goierrira gerturatzea da. Naiz eta gure Urretxu indartu, beti alboko bailara oso bertan dugulako eta abiadura etniko trena bertan dugulako eta argi dagoelako dana batera inbar deulako proiektu zentral bat. Eta beti apostatzen bitartean erekin kolaboratuz gure komertzioa indartu eta formula berriak sortu eta esan dugu bezala apoiatuz gure gudokegun gure herrian dugun komertzio. Kutsadarri buruz, arazo bat dagoela onartu eta gardentasunean oinarritutako plan bat martxan jarri behar dugu. Hau lehen Zumarrago epatu dut eta izango da pixka bat biherren arteko ekintza burutuz. Plan hau aurrera eraman alizateko jakitza alor anitzeko taldea proposatzen dugu. Udaletxe, Jaurlaritza, Diputazio, Osakidetza eta Unibertsitatekin elkarlana eginez. Martxan jarraitezen neurri konkretuak inbertsuak behar dituzte enpresai laguntzak lortzen lagundu. PM10-aren analisi klinikoa egin, garbitasun bezala intentsifikatu bidegorri sare zabalago batekin, oinezkoan mugikortasuna sustatu, bizikletaren erabilera sustatu. Kutsadura atmosferikoa soilik ez argi eta zarata kutsadurak kontrolatu eta gutxitzea. Uraren gestio integralna bideratu. Hondakinen kudeak eta gestioak, bost kontenedorea, kontenedore organikoa bultzatu. Garbitasunerako lurazkiko kontenoreak jarriz. Mugikortasun plana aurrera eraman. Barruko garraiobide publikoa koordinatuz, gehituz eta indartuz. Udala agenda 21eko ekintzekin jarraitu eta berritu. Agenda 21 industriala,
ekoefizientzia programak ekintzak bultzatu enpresaren inguru giro gestioan hobetzeko. Erosketa iraunkorra sustatu produktu ekologiko eta giza eskubideen errespetua bermatzen duten erosketak lehenetsiz. Ibai aldetik goiko auzoetara joan etorria errazteko bitartekoak ipintzearen alde egingo dugu, adibidez, igogailuak. Urretxu Antzuola bidegorria bideratu. Nekazaritzari buruz, esan modelo, enpresakin bezalak gure baserritian ekoizten diren produktuen sustatzea eta bertan ematen den aktibitatea areagotu. Martxo eta benduko feri merkatuak indartu, gutxienik mantendu, da, alba da indartu. Azteko merkatuan herriko nekazarien produktuen salmenta sustatu. Baserri bideetan inbertsuak mantendu eta alba da gehitu edo mejoratu. Feria ekologiko eta landare feriarekin jarraitu eta bide batez gehitu edo indartu. Energia alternatiboan erabilera bultzatu. Mendian zaintza egiten duten baserritarren eskerronarekin jarraitu. Goimenekin orain arteko elkarrenana eraman eta alba da indartu. Eta baita ere honekin Santa Barbara eta Irimo mendiko inguruan egiten nahi da nor badaude aurre ikuspen batzuk parke natural batzuk egiteko buruz da hor. Horri buruz oraindik dago proiektu esaten dana anteproiektu erdia esaten da hasiera batetan eta horri buruz guk garbi daukagu dena den hori mendi hori nola dan jabetza pribatua nola duen. Orduan egin beharko deu jabetza horrekin denekin hitz eginez, hau da baserritarrekin hitz eginez eta euren bueno adostasunez bada behintzat informazio sakon bat eman eta eranen iritzik kontutan hartuz egingo dugu egin behar dana. Mendekotasun egoeran dauden pertsonei eta baita beraien familiei ere zerbitzu personalizatuak eskaini, ez soilik tasatuak daudenak baizik eta eguneko zentroan posibilitateak badaude egun erdia egoteko edo beste erabateko zerbitzuak emateko, baino uste dugu familia eta pertsonari personalizatuagoak izan behar direla. Uste dugu pertsona nagusien esperientzia herriaren zerbitzura ipini behar dugula, izan daiteke guk leheno bat zegoen Eskola de la Esperientzia deitzen zana, hori martxan ipini beharko litzateke, eta uste dugu gure nagusiek badutela zer esan herrian egiten diran ekintzetan. Belaunaldien arteko erlazioa bultzatu deitzen duguna guretzako da pertsona nagusiek posibilitatea bat dute aurrei eta nerabeei beraien kontakizunak trasladatzeko eta horrela erlazio hori sakontzeko, eta bueno, uste dugu baita ere posiblea dela helduentzako parkeak bideratzea. Gure nagusiak aktibo mantendu daitezen. Hortik aurrera, pertsonak ere ardatzunetan sartuta, uste dugu baztertze egoera batean edo baztertze arriskoen egon daitezke pertsona hauei lagunduen bertzaile enpleguaren bidez txertatzea. Beraien laguntzak bermatu egin behar ditugu, baina baita ere laguntza hauek kontrolatu behar da laguntza hauek obligazio batzuk edo eskubide batzuk ematen dituzte laguntza hauek, baina baita ere obligazio batzuk, eta gure ustetan kontrola hortan egon behar du. Eta familiaren inguruan, bueno, uste dugu beharrezkoak direla mantendu ematen ari diran familia orientazio zerbitzua edo drogomenpetasunaren inguruan dauden zerbitzuak, baina bada ere posible ere zerbitzu hauek gehitzea eta ekintza berriak egitea. Kultura eta gaztediari buruz, bueno, kultura eta gazte buruz, kultura, bueno, euskera eta euskal kultura ardatz bezala hartuta, gure asmoa litzake, ba, bueno, alde batetik kreazioa, sormena indartzea, hau, ba, bueno, formazioa bidez, edo ikusiko genuke nola bidez, egin genezaken, bai dauden taldei aldan, ba, ditugun baliode guztia jarri ba, lanak alden erresen eta alden gehien egin ditzaten. Euskal Jaia potentziatzeko planai jarraituko genduke.
Gaztebidean plana ere, ba bueno, ampliatu eta berrindartuko genduke, eta bueno, ba lehen komentatu ditudan taldeentzako ba baliabidek bilatzen saiatuko ginake, ba adibidez, musika taldeentzako lokalak, o skate gustatzen zaiena, ba skate egiteko. Euskerari dagokionez, ba bueno, euskara biziberritze plana hor dago, berarekin jarraituko genduke, ni uste, ba bueno, euskarazko ekintzak laguntzen jarraituko genduke, guk pentsatzen dugu euskara elementu integratzaile badala eta hortarako erabili beharko genukela, ez? Eta administrazioan euskara bermatuko genduke, euskararen erabilera. Eta kirole dagokionez, ba bueno, kirola, ba, pentsatu osasunerako balore batzu ditu, oso garrantzitsua da, eta hauen eta bueno, hauek aurrera eramateko, ba, bueno, taldei, dauden taldei, ba, urola eta goierri bat ez ere, ba, bueno, lagunduko genioke, ba, gauzak, ba, bueno, zenbat eta urrutirago iritsi daitezen, ez? Eta kirol zaletasuna alden gehien zabaltzen, ez, herri bertan. Herri kirolai ere lagunduko genioke, eta hau, ba, bueno, indartzen saiatuko genioke, gehioz zabaldu dedin,